Kaixo guztioi, denik eta behin eskerrak eman. Sari hau irabaztea ohore handia da zarauztar bezala eta oso pozik nago. Demoralia esen bat ere erresa izan, hasiera oso txarrarekin, baina bueno, bukaeran txapelketa bat irabaztea lortu nun, Frantzian, eta hortaz ba, oso pozik. Ikuste duzuen bezala ezin izan dut saria jasotzera joan, Egipton aurkitzen naiz eta demoraldiko lehenengo txapelketak jolasten. Ba hori, ba eskerrik asko guztioi eta agur bero bat.